Bueno, hasta el de donde no viví, en chete saito, ¿no? Bye. Bueno. Bueno, esan behar dut, ni Josu Tellabide deitzen naiz, eta, bueno, pixkat etnologoa naiz, eta nik, bueno, pixkat ardura daukat, edo eman diat, ez dakit nolateako zoiten, behintzat, Donostiako sarraskiaren historia esplikatzea, 1813an gertatua. Bueno, momentu honetan, hau izango litzake, eta esplikatzen nahi gara, Donostia zala hiri txiki bat, oso txikia, amabigarren mendean sortua, Naparroko erresumatik sortutako hiri txiki bat, geroztikan biztanletu izan txala, hasieran Gaskoinekin, eta batakuzu Frankoa deitzezianekin, eta gero foru bat eta emantzi zaion, baina hiria, ezkea luzatuko, zego esplikatuko zotik, berez, pixkatzen 1800 da amairu arte behintzat, azkeneko gertakazen izugarria ikarte, etzen gehiagirikan izan zian suteak eta izan zian, baina etzan hola gehiagiriko historian sartzeko gertakizunik gertatu hiri antan. Oso hiri txikia zan, etzan provintziko bakizute, Gaztelak fundatua dela baitara Gipuzkoa, 14. mendean edo sortutako bere barrutietan sortutako bere erresuman sortutako lurra bat, eta Donostia etzan berez ezer, ez da hiriburua ere, hemen etzan korregidorea bizi zen Hondarrabian, eta junta itineranteak sortzen danean hermandadeak eta sortzen dutenean Gipuzkoa, ba, sortzen da beste hirietan itinerantea zen, berez, ba, Getarian itezian juntak, eta itezian Usarragan, itezian leku askotan. Tolosan azkeneko garaiak, izan zian Tolosan, eta Tolosari ja kendu zituzten 1813an Donostira pasazan hiriburua. Baina, ja, esango genuke, Donostiko zuntxiketaren ondoren, ordutik handa hiriburua. Ba, dena batean dihoa. Bueno, hau, gehan leku hau, da hiriko sarrera, hori ikusi zute kiosko horkortan, hori zen lurreko atea edo puerta de tierra deitzezana, hiriko sarrera bakarra zen. Beste sarrera bat, gero sortuko gara, beste atera postigo txiki bat zen, sarrera txiki bat moliatik zegoenena. Gaur, gero pasako gara, hor, marinako komandantzia dagoen hortan, hor zegoen beste sarrera txiki bat, baina portura. Baina besteik etzegoen, besteik etzegoen. Hemen izugarrizko arresia zen, ez dakit zenbat metro lodikoa, 10 metro lodikoa, izugarria, altua, oso handia, batez ere handia zen alde honetan, eta ja, bretxan jeste zen, gero esplikatuko dugu zergatikan handikan suntxitu zuten. Bueno, gero leku hau, da herriko bihotza, hau da plaza zarra deitzen duguna, beraz, herriak zuen plaza bakarra, eta hemen zegoen sarrera, kaleko sarrera. Hau deitze zen San Jerónimo ez baizik Eskotila kalea deitze zen. Eta estua zen, kale estu bat. Berez, hiriko zehaguziak, bueno, lurrazkiko akanteria guziak eta kanpokoak denak honea etortze zian. Orduan zen, kale bat oso osasuntxarrekoa oso zikin hemen, kaka guziak eta hemen txibitze zian. Bi aldetatik, bi aldetatik, zatik, bueno, Donostia parte zarra esplikatu beharrik ez dago, izautzen dezute, Jose Maritarrak eta Koskeroak, ben, azken finean parte zarreko zatik eta eruntxe egiten da, kale honet da muga egiten duna bi aldeetan, honea deia Jose Maritarrak, eta horrea dia Santa Mari parrukikoak, eta horri dia San Bizentekoak, bi parrukiak, San Bizente eta Santa Maria, irian hasieratik daude, bia dira, bi barrutiak, sortua dira Donostia 14. mendetikan. Pensatu behar da, noski, Santa Maria arenak ziala, Antigua, Osamara, Dana, Igeldo, dena, bere garaian usur bile bai eta hori jore bai, Santa Maria arenak. Eta San Bizentena berriz, Altza, eta beste alderuga dena, pasai aldeko guztia. Bueno, hau esan dugu plaza zarra dela, eta plaza zarra honetan, hiri guztia biltze zen, eta itzetreiga, 18. mendearen noandikan erabakitzen dutenean plaza berria egitea, plaza berria orain gero bukaeran egingo duguna. Plaza zarra honetan soldadu guztiak eta biltze zian, soldaduak eta herritarrak ere biltze zian, izugarrizko izkan bilak sortze zian,
beraien artean, herritarren artean, eta soldadu guztiak zian kanpotarrak, dena zian kastellanoak eta herritarrak, denak euskalduna ziren, denak euretikan laro gehi, ene bakarra zian, gaina euskaraz bakarrik egite zuten, bakarrikan hola, nauzi eta jontxoak ziren bi eleite zituen, baina neskame, morroi, denak zian, denak herritar guztia langilea zian, ene bakarrak. Eta beren arteko izkanbilak entzeko, sortzen dute plaza berria. Bueno, beste explikazioa da. Bueno, gauza bitxia da, hemen oroitzak nola galtzen diran. Eta hemen zue pizkate da dezutenak eta ez da denbora asko, oso gaztia ziatenak, hemen erloju bat ezautzen zenuten. Erlojua hori, zuntxiketan ondoren, egina da, 1827an, eguzkitako erloju bat jarri zuten jendia jakiteko, herritarra jakiteko, ze ordutan bizizian, ordu arte zegoen ezer, eta hementxe jarri zuten. Eta gero, hori denborakin erloju mekaniko batera sortu zen, baina gure azkeneko udalak oroitzari rekendu indigu. Plaza Zarraren oroitzari rekendu digute, Plaza Zarraren oroitza eta gaina itzen diote Ugarte Mendia, plaza honeri. Baina, bueno, Plaza Zarra handikan segitzen du markatua, ikusten dezute, arkupeta hauek, hemen dago de soportala hauek, markatzen dutela Plaza Zarra. Plaza Zarra da hortikan, guante barade ez da hori, hortikan, honi haino, oi hartzun ze haino, eta gero, arrezi haino, hoi da Plaza Zarra. Bueno, oain jarraitu dezagon, eta joango geha bretxara haino, pixka tartean ikusiko duzute, valencianeta badak izuten nintzen, hori deitzen zen Putzu Kalea. Putzu Kalea deitzen zen, da jendea etortze zen onera eguzki hartzea. Ezke beste eguzkirik etzen, da etortze zen Putzu Kalea, eta horreare uran bilare etortze zen. Valencianeta zegoen hortan, oain ez dakit nola dago, babene edo dagoen hortan. Babene ez dago hor? Bueno, hortxe, hor nun baizen putzua. Herriko putzu bakarra, ura, jendeak hartzezuna ura. Gerra ez bazan, gerra izitioak ez baldima zean, da hemen murallan lanean zean ziren, joate zean San Vicenten zegoen iturritxo batera, eta joate zean Paso Berrira, Gazteluan atzetikan, handako zute iturria, Plaza Berriko Oteizan monumentuan bestaldi hartan, handa iturri zarra, baitare. Horrekatik egura deitzen da iturria urria. Bueno, oain bretxara jokungo gara, zapitzkat esplikatuko dugu. Bueno, horrein gaudeleko hau bretxa deitzen deguna da. Bretxa da, prezeski, orduan gertatutako sarraskian gatik, orduan hemen egitzutelako bretxa bat. Bueno, bretxa izan zen, hobeto esan, polborina bat lertu zizaiotelako frantxezairi. Hortik sortu zen, hemengo, zea bat, bueno, bretxa edo, zulo bat. Eta hortik sartu ziren soldadu, bueno, ingles eta portugesak eta beste aliatu batzu bazituzten ere. Bueno, berez, nondik etorri zen, bueno, aurrena esplikatu behar dugu nola izan zen sitio hura, nola inguratu zuten Donostia. Bueno, pensatu behar da, mila konvenzionalak etorri zirela, bueno, revoluzio frantxesa ondoren, etorri ziren konvenzionalak, soldatu frantxesak, liberatzea Penintzula Iberikoa, orduan, oandik Espainia erresuma bezala ezan existitzen, eta, bueno, zean Reino de Castilla, León, eta ez dakizen bat de Aragón, eta de las dos Sicilias, eta hori dena. Zen, eta berez, errege absolutismoa zegoen, bero, pensatu behar da, gero esango dugu, baita ere, baina frantzesak etorri zianean, aurrera intzuten lege bat zutakoat izan zen, inkisizioak entzia. Inkisizioak entzia izan zen, aurrenetakoa. Eta, bueno, behak, etorri zian, modernismoa sartzea, progresoa sartzera. Orduan, ilustraduak deitzezianak, bazian hemen frantzesen jarraitzaileak, Azpeitiko kabaleriduak eta deitzen digutugunak, eta Bergarako inguruan biltzeziranak, eta, bueno, haiedenak, bueno, izango zituten lagunak frantzesak, pentsatzen dugu. Dena dalare,
etorri zirean, Donostian sartu zian, eta etzan inongo, bueno, hartu zuten peninsula eta zaitun sartu zian, berez, etorri zian bastanen intzituzten galtzarak eta dena, eta sartu zian, eta etzan inongo sarraskirik izan ezen, eta Donostian sartu zian inongo arazorik gabe. Sartu zian inongo arazorik gabe, eta gero, frantzesak barriatu zian, peninsula guzian, gero bakizute revoluzioa bihurtu zala imperio batean, eta Napoleonen imperioa sortu zala, eta Napoleonek konkistatu inaizun baita ere Portugal, berez txikiak editzi zaioten, Rusia nere bai, ebilizian, konkistatu zuten, da dena, bueno, revoluzioa pixkat desitxuratu egintzen, eta bitarte hortan Donostia lasai bizitu zen, etzan frantsesak hemen zeudela eta etzegon inungo arazorik etzan gertatu. Ordu arte esan dugu oso herri lasaia eta txikia zala. Bueno, gero etorri zen reakzioa, eta berez Portugala errekuperatu zuten, soldadu ingelesak sartu ziren Portugalen, da horrena intzuten azan badajo suntxitu. Konturatu zeitezte badajo dagola Portugaleko mugan baita ere, eta inglesak intzitzen azan, aliatuak suntzitu badajo. Badajo suntzitu zuten, da gero peninsula guztian, konkistatu zuten guztiata, Donostia hartu arte. No. Donostia hartu arte, Donostiak editzen zizioten azken hiria zan, aurrena hartu zuten Gasteiz, eta Gasteizen ondoren hartu zuten Donostia. Eta, bueno, hemen etxean bukatu, gero pensatu behar da, joan zirela, bueno, Tolosa ondia, Ozitaniakoa, Bordele eta den hartu zutela, eta, bueno, por cierto, gero baita ere Hendaia suntxitu zuten, soldadu baiek, Donostia suntxitu zuten berdinak, suntxitu zuten gero Hendaia, orduan ere. Bueno, baina, berez, hau sitiatu zutenean, guizit sitiatu, azizian bombardeatzen, hasieran azaldu zien soldadu, bueno, esango genuke, absolutismoan aldekuak, ziala general Jauregi hartzaia deitze zioten, urretxukoa zala, eta gero, bueno, gero emango ziotenak hasiera karlismoari, nahi bat zuten Zumalakarregi, eta garaio horietan bizikera, eta berez, intzutena, azaldu zian, goiko galtzaran, aieten azaldu zian, aldapetako gaina hortan, eta hortikan gero ondoren inglesak. Eta inglesak inguratu zuten Donostia oso zorik, eta utzi zuten sitiatua. Uztailan egin zuten frantsesak atea bat, ateraldi bat hemendik, eta zea bezala, ez? Berriz ere bueltatzeko eta preso hartu zituzten pila bat. Elduzian uliaraino, ulian preso hartu zituzten inglesa batzuk, ekarri zituzten onera. Eta hortikan jakin zan, ematen dunez, soldadu haiek, preso hartutako soldadu haiek ordena zeukatela, Donosti hartze zutenean suntxitu inbia zutela. Eta hola ordenatu omen zan, espainolen aliatua zen Kastainosek, hala esan omen zioten, Donostia suntxitu inbia zutela. Zergatik suntxitu zuten Donostia? Ba, ez dakigu, zeitan arrazoia, baina arrazoia ematen du, arrazoi nire irutxe zait, arrazoi nagusietakoa dela, soldadu mercenario guztiak ez zutela inondik kobratzeko modurik, eta hemen esan ziotela, bueno, hemen libre dakazutena, izutena, kobratutena, izutena, dena txikitu eta dena lapurtu. Bueno, burroka hortan, esan degun arresia hundi hortan, hemen dik zetorrena, putzukalea esan degun, arresia hundi hau oso indartsua zen, eta oso hundia daltua, baina hemen bajugoa zen. Eta hemen disparatzen zuten, Zurriolako, bueno, gaur Gros haitzen den, Gros dauka, kontratista baten izena da Gros, Grosen Gros Zurriolako hauzotik disparatzen zuten eta uliatik baita ere eta, bueno, konkorrenea eta hemen Ugartetik, Santa Clarati baita ere eta San Bartolometi baita ere eta, bueno, pixkaka azkenian lortu zuten, baina suertea izan zuten, zentik hemen lortu zen, zera bat, polborina bat eta polborina lortu zen eta orduan erresa izan zuten, orduako pila bat izituzten batez ere, gaur esantzia daitzen degun leku honetan, esantze oriental edo daitzen dena Marquez de Salamanca edo daitzen dena honetan, Vitorio Eugeniako honetan, deno izian Zurriolako arkaitzak, hor hiltzituzten zientoka eta zientoka zea mercenario inglesak eta portugesak. Eta, bueno, gero hemen sartu zian, eta berez, hemen dikan hasi zian Donostia harrapatzen. Hartu zuten,
osorik, mendik atzea ikusten dezutela. Hau berez San Juan kalea da, baina hau San Juan kalea, baina San Juan kalea Serapio Mujikak esaten du, gero sortuko gera, baina hiriari buelta emate zion kalea zen. Osea, guain 31 kalea danan segida jarraipena zen hau. Eta bueno, guain San Juan deitzen deguna, eta Trinidad kalea biak zian, este, mila sortziren, mila sei, zeron, eskoatzen, la calle que da la vuelta a la villa, la calle Trinidad, que rodea la villa, esaten du. Berez, hemen zeuden beste gauzarik. Bueno, guain, jongo gera Santa... San Vicente Elizaraño. Ia ba? Ja, bueno. Esplikateko dugu, berez, ba, bero guain San Vicenteko elizan gaude, eta San Vicenteko eliza, ba, esan degule, no? Ba, Donostiako zaharren eta koa dela, Santa Maria ekin batera. Eta, bueno, ez dakit, ezketa hemen esplikatzen da, koskak eta ez dakit, koskeluak zergatik gote den, baina, bueno, batzuk esaten dute, paretak dituen hormak dituzten kosken gati dela, baina hori asumak izan bat da. Bueno, berez, esplikatu dugu, sartu ziela bretxan barrena, eta bretxatik sartu, eta hemendik frantsesak egizik egin txueten, dena gaztelu aldera. Eta hemen, asizian, beraz, aurreneko zuntxiketakien, etxe batzuk hemen, Narrika kalean eta ikutua gelditu ziren. Baina beste iketzen izan, berez erriko, bestakit, amarra edo, bestakit, egun etxetatik, uste tirure egun etxe zirela, irure egun etxetatikan bi bakarrik, bueno, batzue bakarrik, bintzate, unetik amar bakarrik hola ikutuak izan ziren, baina gero, zuntxikitan aurretik. Eta, ba, frantsesen atzetik joan, eta ez zuten esertako egin, baizik hasi ziren guztiz herrian kontra etxe guztietan sartzen. Suntxiketa hori izan zen 7 egunean zehar, oandikan irailan 9-erako oandikan hola jarraitzen zuten suntxiketakin. Oandikan etxe guztia hiri zu ematen. Berez, Santa Maria Eliza osoa betitu zen, baina inguruan aurrian ikusten duzuten guzti hau suntxitu intzuten. Dana osorik suntxitu zuten. Berri, esango dugu, hau Trinidad kalea edo esateko nu, Trinidad kalea deitze zela. Trinidad kalea osorik gelditu zen, geroztik gelditu dian etxeak, ez dia ordukoak, ez dia ordukoak. Ordukoa bakarra gelditzen den, etxe bakarra dia, Santa Maria Eliza, eta bueno, Santa Mariare, restauratu izan da, baina hau da zarrena, berez gelditzen dira, bi eliza bakarrik gelditzen dira. Eta, bueno, zehare bai, esanko den, arkupeta batzuk, oi, arku batzuk, eta Doktor Caminoko arku batzuk, eta hola, Doktor Caminoko bulegoko arku batzuk, eta gelditzen dira, baina besteik ez da gelditzen, ez txek guztiak gota intzituten. Dena dalarek uste dezute, orubeak normalizatu dira, hemen, berrik eta intzutenean. Orube zarrak hor bakarri daude, ikusten dira, estuak dirana, ikusten dituzue aurrian daudenak, 31 kalekoak. Bueno, esan dugu leheno, Santa Maria eta San Vicente bakarrik zirela, eta beste iket zegoen, berez, gero zegoen San Telmoko komentua. San Telmon aparte, zegoen, San Telmoko aparte, zegoen baitaren kartzela, deitzen zena, bueno, jesuitan komentua izan dakoa, orain Trinidad plaza dagoen hortan. Eta hor gelditu zen kartzela, eta hor jendia babestu zen, hoi zutik gelditu zelako. Berez, soldadu portuguesa gelditu ziren hemen bizitzen, zuntxiketa hortan.
suntxikitan ondoren, dena suntxitu zutenean. Suntxitu zituzten, irureun etxe, suntxitu zituzten, da bakarrik elditu zian, hogeita marretxe, unetik amarra bakarrik elditu zen, zutik, 31 kalean, espaloi hortakoak, alde hartakoak, mendi aldekoak bakarrik. Bueno, bez, guain Santa Maria aldea jongo gara, pixkat, eta han atrioan esateko dugu. Bueno, luzatzen nahi gazko eta pixkat moztu dugu beharko dugu, bestela plazara kore zerbait utzi behar dugu. Bueno, hau da Santa Mariako Eliza, berez Santa Mariako Eliza izan zen berritua, Eliza, bueno, Eliza romaniko bat zen, baina gero berritua izan zen, eta barrokoa egin zuten karrita, hemengo jauntxo eta komerzianteak Caracasetik eta Venezuelatik, bueno, lapurtu zuten guziekin, porque zeukaten, monopolioa, kakaoan monopolioa eta zituzten. Eta koruko amabergina, ez da koroko amabergina, da, korokoa ez den koro, Koro amabergina, koro herrikoa da, Venezuelan dagoen herri zarro polita batekoa, Falkongo estatuan dago. Hora, berez, egizitzurek eta kola dira. Bueno, berez, hemen, eriza hontan, soldaduak eta dena sartu ziren, berez, hemen dikan gora, hau suntxitu gabe getitu zen, baina hemen dikan aurrea osorik suntxitu gabe getitu zen, ikusitu zuen, orubeak nola mantentzen dian, lego orube estuak mantentzen dian 31 kalean, baina goi aldetik, goi aldetik, gazteru aldetik bakarrik, baina barretik ez. Etxe guztia betena berdina dira, gaur eguneko urbanizazioak bezala. Beraz, dira, neurri berdinekoak, zera guztiak, teiatuak, frontalak, dena berdina dira. Berez, etxian beste modu batera egin. Txikitu zuten ian, hau, kale nagusia zen, kale nagusiak izugarrizko jauregi politak zituen. Zikun, iriak ezenak eta goza oso suplitak zituen Donostiak. Baina, dena joan ziren. Denak, garaia itan denak suntxitu dintzian. Berez, zer esango dizuetet ba. Galera izan txala historian, Donostiko historian, goiztik, goiti bera izan txan aldaketa bat. Berez, aldaketa osua izan txan, orduan izan txan baita ere hiri berriakin batera, berpiztu zian ba, espekuladore eta etxien eraiki txaleak, eta berez, etzian, orduan hasi zian, suntxituta gero, noski, arresia bota zian handikan berreita marrurtera. Baina orduako, ja, pensatua zutela, ja, txikile gileak ditzazela. Ja, hiri moderno balde zela, sortua dela, zela. Bueno, pensatu gara, hirian plano ugarte mendiak egintzuela, baina, bueno, ditula bi auzo bezala. Barrio segundo eta barrio primero deitzen dira, eren goraka, Fermin Kaliotonek zatituak, Fermin Kalioton Lemo Puyolo kalea zana, Fermin Kalioton izen aldatu zioten, Fermin Kalioton zen, bueno, mila behatzen da behiran jarri zioten izena Fermin Kalioton, baina pixkate irian evoluzioa esplikatzeko, eskerrak ematen, Pio Barojak esaten du Fermin Kalioton eta zala un individuo mostrenko ibulgar, senador vitalizio del reino, Fermin Kalioton. Baina hiriak berakin kumplitu inbiar zuen eta horako izan bateri erriko, hiriko erri plazari, kaleri politena eta zarrena izena aldatu zioten Puyolo, Puyolo izena zuena. Bueno, Puyolo dator Puyotik, gaskoieraz esan nahi du mendizka. Bueno, berez, beste dik esateko hemen behia pixka junko gara plaza aldera, bueno, junko gara moide aldera, pixkat nola zan portua esplikatzeko eta ia hor gero handi pasara. Bueno, segi hor. Ia, hau da, portala eta daitzen dioguna. Berez, hau ia, iria berritu eta sortutako lekua da. Berez, hemen arresia zegoen. Oso zorik itxita zeuek,
etzegoen portuan, etzegoen ezer, etzegoen bakarrikan zegoen gaur Museo Naval da itzen degun etxe hori, zala kontratazio etxea, aduanako etxea ibitzen zutena. Gipuzkoan horre Karakaseko kompainiak eta ibitzen zutena. Baina beste eketzen, bon, arrantzaleak gerosti sortu aria, pesazazue, arrantzaleak ez ditzia da egon herri honen barrenen, zete, iria itxi itezan, iria militarizatu da zen. Eta gabean itxi eta goizean irikitzen zen, arrantzaleak goiz eta gaba beharko zuten, ezintzian atera. Eta berez, bakarrik zaukaten sarrera txiki bat, gaur egunen hemen ikusten duzuten komandantzia, bueno, Muñoa plazan, eta horti zuzen nian ateatzen zian postigo, ostea, ate txiki batetik, ateratzen zian zuzenian Puyolo kalera, nire esan dugu Puyolo kalera. Bueno, lehen ez dugu kopuro eta esan, biztanleak esan ditugu 2000 bat persona biziziala hiri barroan, eta gero kampuan beste basarritarrak, beste basarrietan, da beste sortxinuko basarri bazian, eta sortxinuko basarri horietan, beha bizizian beste 3000 eta beste 3000 eta guztan persona edo bota dezagun. 10.000 personara etxan nintzen, iria. Berez, garaiaietan, Donostiaren azian, ondikan Aduna, eta Igelmo, eta Altza, eta, bueno, eta San Pedro, bai. Suntxiketarekin, esan dugu, ba, pixkat, biztale guztiak Euskalduna ziena. Eunetik laro behia, ene bakarrak ziren. Gero handikan bigarren ja karlistadetan, horreko karlistadan nire bai, izkuntza ere bakarrak bizitze zian, eta hemen bizitzean erritarrak, eta zuntxiketa, zuntxiketa, zuhaitu zuten, zeak erritarrak izan ziren, hori, betako erritxea, esan eskamiak, borroiak, langileak, eta horako jendeak, batez ere emakumeak. Ordurako gertatuaz arrola zegoen iria bizkate iria zegoen sitiatua nagusi asko alde egin zuen eta iritik kanpoa bizi zian. Suntxiketa hortan izugarrizkoak gertatu ziren, berez etxeak suntxitu, lapurtu, emakumea bortxatu, adibidez badaude testigantzetan agertzen da emakume bat beti buruan gertatzen zaitena da pixak edetrak alea eta San Jeronimoko izkina hortan kupela bateri lotuta emakumea bortxatu zuten eta egin gintzuten eta bere partietatik sartu zioten gainera zea, baioneta. Bueno, gauzatia izugarria kontatzeko, sortziren mila personatik gora hilak diala, gero kontatzen du, bere investigazioetan eginda Iñaki Egainak kontatzen du, nola mila eta piko horien hilion horren beste hainbeste hiltzirela zekin, bueno, malaria edo deitzen denekin, bueno, den ibaetako eta urumeako zinginetan da sortu zena, berez irian zauden medikoak bat ila zen eta bestia kampuan zen, eta iria medikoik gabe eta ezer gabeek egitu zen. Azkenian, ez da egitea zuzen bat egun pasata, alde egitea lortu zuten batzuek. Bueno, dugu ikungo beha plazara eta plazan esplikatuko dugu azken zea. Bueno, tartean esan nahi nuke, aprobetsatuaz, nahi zu plazaren ahoma joren berrikuntza ahora hain zutenian, erriko berrikuntza pixkaztene leno Santa Marianda esplikatu duguna pixkaztene izan zen, esango benuke espekuladoreak hasi zirela lanean bere negozioak egiten eta hortikan sortu zela beranduago, pixkat espekuladore batzuk kanpinak entregatuaz, eta hortikan, ja pixka beranduago Donostiko evoluzioan, herriko evoluzioan sortu zen, aurreneko dudokak arrezia botatagero sortu zen
zera, bulebarra, bulebarrak ina izan zian izugarriak, zera, bulebarra nahi zuten etxeak egin baita ere. Zera, berez lehen esplikatu dugu putzu kalea hortan beste kale bat. Izango beruke, guain Peña Florida kalea dugu bezala, beste kale bat izango beruke da tartean. Eta, bueno, azkenia, hobeto pensatzen zutenak esan zuten, bueno, bulebarra, bulebarra egin behar da, zerbait herri, berria, berri zarretikan zabaltzeko. Eta, ba, espekuladoreak ere, nahi izan zuten dena osorik eraiki, adibidez, salbatua zen, salbatua da alderdi eden parkea zergatik, eta militarrak maniobran lekoa zalako, eta militarrak beti haindu dute, zibilia baina askoz gehiago, eta beha dia, eta horregatik, militarra hiri eskerrak, alderdi eder daukago, esango genuke, kanpo militarra zalako, baina, hola funtzionatu du herriak bere historia guztian, Donostian ordutik onera ondo ikasia dira. Azkenean intriga guztiak, zinegotziak eta denak sartzean hori esaten du Pio Barojak ere bai. Donostia dala herri bat ez dala bat ere polita. Eta dala kaleak denak linean egina daudela, denak zuzenak dirala eta ez daukatela grazirik monumentuak ez da kontratistak eta zinegotziak bakarrik manejatu horrela, baina etzun berandua gore hori izan da, guk denak esautu dugu zinegotzia asko sartze ziala Donostiko udalan, beren proiektuak eta beren urbanizazioak aurrera ateratzeko, eta ja, bereakin itezutenia bere negozioa guzti itezuten udaletxean. Bukatzeko, dena godea, bai. Ba, bukatzeko da pixka bat, hau da, esango denuke gaur egunen deitzen dioguna da Donostiako erdigunea edo plaza. Berez hau da plaza berria. Hemen ikusten dugu eraikuntza nola sortu zen, berrikuntza hura. Bueno, proiektu hura nola aurrera eraman zen. Plaza hau, epoka batean, epoka hortan egina dago. Bueno, egina dago, lehenago, 1700 neizgotzen hori urtea, oitamar edo, Hercules Torrelli eta deitzezian arkitektu bat egin zuten plaza bat, hemen berria, plaza berri bat egin zuten. Hau suntxitu, suntxiketaren bainore, laro gehi urte lehenago, eta deitzezioten plaza berria. Berez, plaza egintzenen, dena berritu zuten, eta dena guztiz, hau etxe barroko bat bezala zen, eta dena hau dena suntxitua gelditu zen, bakarrikan atzeko pareta, udaletxearen, hau zan udaletxe zarra, eta udaletxe zarraren atzeko pareta, horren atzeko pareta bakarrik gelditu zen zutik. Beste guztia, dena gelditu zen nur jota. Berez, berritu zanean, modu ontara egintzen eta konkurso publiko batekin egintzen eta oso berdina da, plaza da oso ondo egina, olako teknikoak esaten dutenez, oso ondo egina dago eta badu antza Bilboko plaza berriakin edo Gasteizeko plaza berria dana, baina plaza Espainia ditzi dutela, ahi izena ez diote aldatu. Oneri plaza konstituzioan deizioete ordutik, alpen esplikatuko dugu pizkatari. Bueno, ba, plaza hori egintzenen asko zegoen, lehenko plaza zarra asko zere beherago zegoen, hemen bi metro beherago, eta hemen gu gainean gauden leku guztia betia erritik ekarritako kaskoteakin eginda, horregatikan hor malda jo dugu eta handi malda jotzen dugu, hau asko ze beherago zegoen, kaskote guztia egin bete zuten plaza eta hori egin zuten plaza hori. Zenbakiak eta hori esautzi zutelena, zezen plaza bezala ibiltze zutela, eta gero merkatu plazare bai, 1840 arte, hau zan merkatu bat, hemen basarritarrak hemen esautzi zuten bere berdurak eta bere esmea, bretxa egin arte, bretxa egin zutenean, arresiak botatzean egin zuten bretxa, eta ara pasaz zuten plaza. Horrega bretxako plazare galdu da. Azkeneko egintametuak egin digu plaza San Martingo eta beritza bai, memoria hola galtzen da. Berez, hemen historian kontatu behar da, plaza honen izena,
aurreneko izen politikoa dela kaleetan. Kaleak guztiak herritarrak emandako izena dira. Denak herritarrak eman zioten, edo leku izena, edo personai baten izena, edo bertan zegoen santo baten izena, San Jerónimo bezala. Hau berez, aurreneko izen politikoa da. Eta zergatik eman zioten, ba, konstituzioa empeñua zutelako. Bate batek esan ditu, zuzendu, arrazoi bakarra. Ez ala izan, soldadua hiri eman behar ziotela beren soldata. Soldadu edo mercenario inglesa hiri beren soldata. Baizik arrazoi politiko batzu zeudera, egia da. Zegon, ba, igorroto bat zegon, izugarria zan, buen foru bat zian, pensatu behar da, lehenago borboiak ja asiziala zentralismo baten bihurtzen Katalunia suntzitu zutela, Katalunia bak ezuten 17. mendean suntzitua izan zela, bueno, 1700 da piko suntzitu izan zela, pixkat bengantza Portugala libratu zan, independentzia intzan Portugala, baina Kataluniak ez zuen inoiz lortu. Baina, beren zenek lagundu zioten kastellano egin eta zenek lagundu zioten Katalunia konkistatzen, ba, naparrak eta euskaldunak. Euskaldunak lagundu zioten, eta horregatik han foruak ez zituen egin. Baina foruak ala ere beti persekuzio bat zegoen. Eta zegoen gorroto bat, ezin ikusi bat, eta ba, berez kastainozek eta hori zergatik han egin zuten zuntxiketa da, arrazoi asko daude. Baina hori, arrazoi politikoa izango dara nagusietakoa. Aitzakia, ipiskat, igual, soldatu hori zatu, zure kurratzeko, Baina, bueno, izango litzakela ora. Berez, Donostia amortizatua bezala utzi nahi zuten. Gehiago ez altxatzeko, Donostia. Ez dakit, zergatikan, zan arrazoia, berez, igual tokatuko zizaren Gasteizeri, baina Gasteizeri ez zizaren tokatu, Baizikan Donostiari tokatu zizaren mugan zegoelako igual, agien posible da, Izen politikoa nahi esan dut, zedik, honi, Plaza de la Constitución, 1820an jarri zioten. Justu, empeño izugarria izan zen, bildu zianean Donostiako, bueno, jaunak eta, bueno, berriz herria berritzeko, Santa Mari, San Vicente Elizan bildu zian, San Vicente Elizan bildu eta empeñoa zan konstituzioa onartu behar zutela. Eta horregatik, ba, plaza berriari izenak edu zioten, eta konstituzioa jarri. Piskat, hori, ipurdia melikatzeko agintaria hiri. Hoi da, piskat, itxusi esan da, baina hori ze da. Hortako egin zuten, bero, konturatxe zeate, plaza hau ere, bere evoluzioa segitu zula, eta etorri zianean, haien bainore konstituzio hori, pasazuten arkue, ziotela importarikan, eta etorri zian, 1936an da jarri zioten plaza del 18 de julio. Eta tokatzen dan bezala, tokatzen dan bezala. Baina, esan behar da, euskalduna mantendu diogula izena, baina gaur eguren erdi galdua dago, mantendu diogu, eta diputazioak eta udalak 1896an onartu zuten oneri jartzia plaza berria. Plaza berria izena, oneri plaza berri jartzia, eta konstituzion kastellano zutzita. Bueno, nik bizkate esplikatu dugu, zer dan, zer izan zen, norbaitek galderan bat nahi badu egin, guztor erantzuko diot, eta albaldi badet erantzuko diot, bat emetari zalantzari galditu bat zaio, erantzuko diot, albaldi badet behintzat. Ez dago, zer? Eta aurrenetako onartu zutena izan zen Fernando VII. Leno Jose etorria zan,
José Bonaparte, bada etxiote, nes alfombraik eta ez da inungo donostiarrak etxituzte maite egun baite frantzesak, baina etxituzte maite, baina Fernando Zazpigarren etorri zanean hori ekarri, ez dut, eta behar zen plazan sartu zuten, eh? Ja, berritzen eiziala donostia. Fernando Zazpigarrenak berriz ere absolutismo ekarri zuen, eh? Konstituzioa, konstituzioa, Kadizeko konstituzioa, bueno, bueno, aurreko konstituzioa Baionakoa da, eh? Eta gero ondoren da Kadizekoa. Eta, bueno, baina gero hori intzuten, hori berriz absolutista gueltatu zian, da berriz ere inkisizioa jarri zituen, eh? Leheno frantzesak enduzutena berriz inkisizioa jarri zituen. Inkisizioa egon zen 1850 arte, eh? Azkeneko hilak zituztenean. Euskaraz da ederaz, ba, bretxa euskaraz da ederaz berdin egiten dugu, eh? Erdin gaztelaniaz eta berdin euskaraz bretxa egiten dugu, ez dakik nola deituko zuten, eh? Berez nik eta zuek ere bai, hemen pixkat edadea dizutenak, ez autuitu zuek Donostian elebakarrak, eh? Oain gala gutxi arte, bere ationa elebakarra zen, eta Donostiarra zen gainean, eh? Euskaraz bakarrik egiten zuen. Eta, bueno, berez, ez zegoen arraso egin gainera, berez, egiteko, eskola bat jote ziana, bai, noski, este, hola jautxoen eta komerzianten alabak eta jote zian, eskola zuten, gero, kartzelan zan leku hortan, eta jote zian, eta berez, ikaste zuten, gaztelaniaz, Andrea, baina jautxoen zea bakarrik, komerzianten jautxo bakarrik, por cierto, hau izate zen gainera, berez, Plaza Berri berritu zutenean, Plaza Berritu zutenean, Donostiko burgesi txikiak hemen pasiatze zuen. Hau zan, gero beranduago Avenida izan zana, hau izan zan hasieran, eh? Hau izan zan pasialekua. Gauza bat. Andre batek hemen palmondoak zaudela. Palmondoak, ez dut uste, zer ez? Hau palmondoakin adornatzen zuten. Palmondoa loreak, eta igual posible da berak horti zehatzea, eh? Ez zuten, hemen palmondoa jarri, bueno, argiekin eta, eh? Baina bestela ez ez inik entzun olakorik. Bai, Mikel hau izan behar duzun, ezkerrik asko nuen behar dugula eta txalo bat merezi duela, berak egin duen alegina batik. Bueno, eskerrik asko dena egin eta gaizki esan dakoak barkatu eta ondakoak ondo hartu. Horain, etorri gola beste taldea Iñaki gainarekin eta orduan haiek ere egin dute guk egin dugun antzeko zerbait. Ondoren, hori bukatzen denean, hemen, hor barruan, garai hartago bertso batzuek kantatuko ditugu. Eta gero bertsolari bat ere etorri zaigu, bai, Asier Amendabil, Azpiroz edo, eta berak ere bertso batzuk botago ditu gai honen inguruan, beraz, lasa egon, eta etortzen denean, ba, bueno, Iñaki diontzun nahi badiozu azkenean, ba, elkartu eta, ba, itxoin, amen, lasa edo nahi duzu ez osartu, eta gero, esan bezala, bukatutagoan, kantatu egingo dugu, garai hartago bertsoak kantatuko ditugu. Etxe honen estalpera Donostierrezan urte urrena Elkarrekin ospatzera Orduko herria oso osorik Bota ziguten gainbera Orduan baziran donostiarrak Orain digere bagera Thank you.
Maria, lehenko kantatxo hotz ez ditxua. Aurrerik ikan mintzatu naide, astindurik ameldurik txua. Horra feliziz daude goitea, zuindarrean bia batua. Uilan dine eta baketsua, izkaldutzeko amorratua. Horro eginaz lehoi modura, idan askua horbitartea. Zimarturika narraparia, etxerik etxe diru mozea. Itzultze zira zikara joa, itzultze zira zaka gaztea. Plazan kalean legu gainetan, guztia ziak urnizpazia. Nola oiea, intzen zegona, ala aileru inozentia. Aliatuek egin zituzten Donostian aberiak, errezituzten etxe eliza, pertsona eta aberiak. Oiartzunatza izan omen zuen garai hartako kezuriak. Oraindik ere presente daude han egindako zauriak. Gizon hortitu, hor hor giroa,
Bistakoa da izan zirala, Izugarri garaitxarra, baina aurrera segi arazi, zigun orduko beharrak. Donosti iak iskali zuten, gelditu ziren txingarrak. Txingar hartatik sortuak gera, oraingo donostiarrak. Txingar hartatik sortuak gera, oraingo donostiarrak. Zerrikaretan ere bihotza, superluar
elizare, badator nizu tarterik tarte, nebar orduko azki luzea, zutan zabintzan doaka bea, nebar elizu tarretxea, azaltu arre guztiz errea, etzazun oski arrakazere, bihotz barrena ezertazere, nebar egizu tarrainetzea, azaltu arre guztiz errea, etzazun oski arrakazere, Dios barrena es el pasere. Momentu hartan sentitu zuten nahi gabea eta ezina. Zerbait aldatu nahi eta baita dena ahazteko grina. Oraindik ere presente dugu aliatuek egina. Gure kantuek oroitzen dute Donostiaren samina. Zagaskiari egin behar zaio kuko, guzitxitzea ez zuten lotu eta ez dute lotuko.
Bueno,